batetik bestera, bada nahiko zalantza, ta nahiko galdera, bidaiatu dezagun Zaldibi aldera, 30 urte eginda aurrera. 30 urte eginda aurrera. Zaldibi, txindokin mahalen kogatutako herria. Ta, berta, lautokita disartu leike. Bat, azkau menditik. Bi, larraiztik. Hiru, ordizitik. Ta lau, arkakan goiti bera. I got no car and it's breaking my heart, but I found a driver and that's a start. Baby, you can drive my car. Yes, I'm gonna be a star. Baby, you can drive my car, and maybe I love you. Io pari, zer bitarreko txuguriek? Bakik, etxena harrapatakok. Bakik, bestela eltxo sartze ju behita eta hau ala izatek. Etxean tipula txikitzeko ibiltzizkiat. Erto orduen, erto. Bueno. Zun handik. Ni handik. Bale ba, ni horra orduan. Korte hon. Beep, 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 yeah. Bueno, 2008 iritsia eta berriz ere benga bat Zaldibi. 2016 etorri ginen da 2026 berriz. A ber, ikus dezagun ba, nola un herri eta bertako herritarrak bate aldatu dira. Iepip, egun. Epa, egun. Ni Mikel, izen jaizpa. Ni hartano. Urte askotako. Zerabil, paseatzen egun egun. Ba, hemen ibiltzen itxo, azkau aldea funda dugu buelta, eta... Hola. A ber, galdera txo atin behar diat. Zaldibi herrin izena nundiz etorreken baldaki? Ba, etzegiat. Ez aldaki, oide abelere hoi. Ba. Gero gaina, telebizona azalduko nitxo. Ba, pixka. Bueno. Ondo, saldu. Aio.
Arratxaldeon, Aitan zuru ere. ongi, jo haiti. Aimar, urte askotako. Bueno, hemen azkena izan ginenien pagadi ondu zan, Zaseko hauntzek ikusten. Bai. Eta esan diate Zasek presidentea eta animalie bixe galdatu dituztela. Ala. Bai, presidente fundamento hondik ez da animali tiru igetzu ematen da. Oain izena agarri mantentzen du. Bai. Lehen zaldibiko hauntz saietan, oain zaldibiko asko saie. Aha, ongi. Hauntze tiru igetzu ematen da, ez baino gointza arrantza iken du eta. Bai, erki, arrantzen jaldu, Bai. Bai. Hori hola ez, baino hauzko harri praka erretxita hartzen bat ikusiko zuen orain goitza arrantza. Hola, Aimar. Nik hemen dakezun Lamborghini eta multa bat emango nuke, ba? Ez azkarri biltzen, Lamborghini eta tio. Bueno, 8 atako deuz eta garretera izango ganauzi. Hugo alea. Vamos, zaitu nire zerria. Venga, haze. Izango izeneko nausia? Bai, galaxe. Urte askotako traje dotorekin. Bai, gusten zaik ez? Bai. Bai, ondo zeot. Erki ba. Nula izan epai? Ni Mikel, Ni Ander. urte askotako. Bai, berdin. Bueno. Horra, junga ditu, Bai, gorterik eta. Bai, bazen. Venga. Bueno, eta nolatan zaldi bezalako herri txiki baten olako mozorro den handi bat. Bueno, nire etxe Paco Lozanak irigizon lehenengo aldi gondala 40 bat urte irigizitun. Den dago irigizon aurretik ordizin egizon beste bat, eta honea pasauztan herritik gertu gote gota eta orduan guain nik hartu dut, gondala 5 urtetik nire markit, eta guain esan daike den dago Europako ondina dela. Bai, Bai, zatio, lehen hau haitxe gau bakarrik gintzon, da nik lameneko beste bi papi egosik jut, eta Oño. ja guain mundu zabatzen genio. Ointxe, etorri nio loiu tio. Bai. Bai, aeroportu tio. Zeukiat, Rio de Junio, Karnavaleta. Bai, zeuki, konferentzin bat hola? Bai, antxe negozio puntare junginguruko karnavalero hobenak eta antxe, Arki. negoziotan. De disfrazatzea gustavo zaik, Mikel? Bai, bueno, zale gaitu. Bai, nahi alde Batman Pro. Proboko, diau? Venga, gozen. Bazen. Karritzen ante hoi, ez da zer ikusten. Zurtxak adazke pa, Ez alperrik. Bueno, da zer guzti ikustena. Una ligatu, una ligatu. Bai, da? Joder! Guste daltzai, zei, kurdi ez dagoetan. Horrekin, bai. Ez epasau, Vale. Da? Honekin bai? Horrekin ligatzek seguro. Bai. Bai, moteik. Baina ze azeratagokin?
Hori txegian ezote. Bueno, barrua hon beharrian aldatzen, herri. Vale, ondotzen. Bueno, nahiko mozorra probaudi hau. Bai, ez da? Eskarrik asko. Irite, bai, motei. Baikik, onak izan eta segi ire inpere handitzen. Nahi dekenako ondo segi. Bale ba, nego bat jo. Venga, Miguel. Venga, Ander. Our stepmom, we did everything to hate her. She took us down to the edge of Decatur. We saw the lion and the kangaroo take her down to the river where they caught a wild elephant. Aixo, guardian, zer pasabiz? Guardian, hemen etxeatari garbitzen. Etxeatari garbitzen? Ho, ez da bat, taberna bat. Ez, da gure etxea da. Bai, bueno, zu, Josepa izango zea? Ez, Maialen. Maialen, bueno, nik zu bai, txurte azotako. Erdin. Bueno, Maialen. Eta zera da hemen, taberna batean bizi horiela? Baina urte asko iztea lortu zuen, herriko nauziezala da. Bai. Eta arrezko zementxe biziriagu. Oso. Hau da, gure bizilekoa. Zuen bizileko eta pixka bakur bat egitxu bat. Bai, horrik, pasa barroa. Sound of the engines and the smell of the grain. We go riding on the abolition grain train. Stephen A. Douglas was a great debater, but Abraham Lincoln was the great emancipator. Hauxe da, gure bizileko egon. Hemen bizitari. Bai, Aixo, zintzera bazu? Ni bizi, Bai, izu bat zurtasko. Bueno, laguan ze, orduan errixen taberna untxi bat duzu? Ez da, diriki gendu. Laguan egin funtzionatzen dut. Bai, bizi, bai. Azera, telebisan gehien ikusten duzuena? Pelota partidu. Bai, eta zein da zuen, gogoen, o? Zuribarria. Bai. Nahiko da, bake baino bandiken 3 jonseme eta dana irabazte jarrek. Bai, Bai? Artisten da. Bueno, eskak. Eta hemen elkarrekin beste denbora egon da. Zelango da zuen arteko harremana? Oso Ona. Bai. Pentsadan duen, egozin gizon baino asko zobe dala emakume bat eta... Euxu? Nola izan zen. Bueno, hemen asuntu enola hon ikusi eta bazkal orde iritsi da eta nien kunin biot. Sondo ba? Ondo. Bueno, Aneska, bazkal orde gertatzen ari da eta patata batzuk hartu harritxuaz. Ene, hoi kadukatean gai, Kaduka eta? Bai? Bueno. Eskerrik asko zuen etximeak ustearen da mozo ondo ebizai. Ondo segin! Haure, etxeak omoko mutien, ba, Baina gure harti gara hemen biok. Hoxe. Itxita. Txaldeon? Hombre, txaldeon. Zertan nahi aizpa? Mentxe, harribitik gaute zauten, Ni Mikel, izen aizpa? Ni Roman. Ez ibili Roman? Bueno, hau, harria bilitzen gode etxagopa. Bai, lehen bi dita guain astoa. Nola tamalen hau birita guain. Astoa bultzaka, otiaka. Animalista, ez ziren uzten da, guain nia sinot. Oire gaudeu. Bai, nia sinot. Bueno, mila 800 kilo barri,
Bueno, saiatzen jo. Hiri ginda honekin ibilita bala izi. Bai, oindala 30 bat urte do, hasi nintzen, jokunda, antxe. Bueno, nik saio bat ingo nikek, horretzen zioek. Ai, montu utzi betia, ba. Hortu. Eta hemen hola ikiek. Hemen, indara emarratio, hemen ez beste kontuik. Jo. Iba yo, caca galinde, Dios! Agua, Miguel! Au, Churri! Vea, Miguel! Venga! Agua, Miguel! Bueno, esi bizio nik emango dut oinala. Bai, kasi jo, Zatio, ikusiat, hemen oin dio, faltaz daikela. Bai. Hartu. Ni hartu. Ahí va Vita, mucho de la archamberri. Bueno, oidek esibizioa mandiakena. Bai? Onbesteo esibizio irutxaltzaik, nik hau erunere etxeat. Bueno, ta, entrenatzen bagarrik ez zaituko, ala? Apostu bat eukikoek. Bueno, datorren aste honetan bazekeat, jokata 3 gizonen kontra 10.000 duro, ondi euro bezizkia dominatzen. Dio. Ai, errezien, no jokata. Bai, Bueno. Ba, hola ba. Suerte hona puztun da... Egongo gaituk. Ale, egongo gaituk. Bai. Ondo segi, Mikel. Onak izan, Roman. Ez ibili broman. Dek. Bueno. Opa. Ze, Mercedes handi bizizuo? Hemengo jabek Mercedesa zen, eta karak egontan oinen Mercedes aparkatzen iguni, beti Mercedesa hemen. Bai, ongi. Ni jendea hilda ero ibiltzea eta ni hil aurretik ibili darrez Mercedesa. Oso ongi, ni oen digen ez ibili, buelta bat emago aldatu. Sartu. Bale bat, dugu da. Bueno. Gaur esan die, hemen ba omen dala, sardo egiten da baserrin bat. Eta berta ikustezue, euski beroa dau. Da berta sardo bixa eate etorrin ez, pixka preskatzeko. Leon, hemen bate sardo egiten zueo. Bai, zeu zaiten mi hau. Rauko aldeu. Bai, ontxe hor kuadria bazea zaita, zaitu patxigoneo. Hale ba. Venga. Bueno. Ni Mikel. Ni Ander bai. Urte askotako. Ai, berdin. Osena, barrualdea, ia kuadria zaioki behauta. Lego. Lana janez bazutek.
Saldeon! Bueno, ni bat Bueno. Aizea deordun hemen, biziakon. Bueno, eta hemen zeiken dezu batzuek. Bueno, hemen aspalditi egia zaldiko herri baseri guztien sardoiko afizioa zegoan eta kata iken detarteka. Eta guan ia, afizioa aziek gara eta Euskal Herri mailan. Bai. Bai. Zein gurutan ibiltzen zateo? Gu baino gehiago, etortzen jo, hagoin Euskal Herriko sardoen katedrala bihurtuek. Bai? Bai. Hola, xeruko nik etxen. Uite, eharra, bai. Gaina, afarietan ikuste. Eharrak ezuela eta papela eta bolígrafo ere, bai, apuntatzeko, zein dien hobena. Bai, alaiken dia, badutzek botia etxe diferentea, probatzen dira eta puntuazioa. Oain, azkenekoa txarrera jartzen dira, azpare. Puntuazio hon izateko. Hala, behar. Bai. Bueno, eta, netza otraik ez aldabala. Bai, motea, eta goztia hau, ba? Ahi ba, demuzko sardo bihilu zuen herri honetan. Zarete datanak intzeri zintzirika. Bai? Kuriosoa, Garai baten, hoi askoak akauta hemen jarri diken zintzilik eta irua bainuzkean da burro kanano hor jartzeat egin da. Esan bai, dana, hitz sartuta, fuera. Hau ze izateke moskerto gola ibiltzeko, da? Bai, launtzen dik. Bueno, hau, legorretako mendek. Probo inberto dira. Hone, oioi puritan atatzezki. Hoi, guk hemen golpe hau denaten miau, Bueno, animak edo tordun. Venga. Hauten melokotoia. Bueno, faria. Melokotoia handitzen ziho eta martxe emeatea. Gama, iruditzen eta uruna dolako asmoa zuenen, esari hona bitzen. Genien torri. Bona izan. Kambio klimatikoana ez da gezurra izango gainea. Oantxe euskila eta oantxe euria. Doctor, look into my eyes. Kaixo, argatu? Zer trasto, zer du gaur? Hau motei, oindala 30 urte, Mikel Iskik sasipelota irazten zian garaiko, Unea tarjeta sartzean, da tarjeta horrekin gero diru ematen zian. Oain dena aparato giritze dira. Honea, botoia eman, da diru ematen zidu eta dena hemen digitia. Da baitare hor gure etxe ondon batzan bazkeu, txori usatzeko eta boti batzu garreta batzan, hemengo botoi hori emate jok, eta hango boti hau zitan balan jartzezki eta txori gala usatzeitu. Bai, trata dezaket. Bai, jok. Botia dantzan, Ze baino, horrekin ja, egin du? Bai, indik.
Bai, berriz brota dezaga. Eman. Joi, ze gauza kurioso. Bueno, eskerrik asko. Bai. Venga, arte. Agur. Kaixo. Bueno, nizu haitz. Isabel, berdin. Bueno, bani berritxu da nator da traua atako jozu. Torri, atako izut. Ale, bas, eskerrik asko. I've seen those eyes before, I can tell you want to play. Counselor, give me some advice. Koño. Hau, orain dela 30 urte esan nik idatzi. Gaxe da, bai, iruseikea erritzen da bertan antu negutxure egin behar. Bai, Bai. Egineko menu txoixo egosi, Bai. Letra hori maite da ez du, Bai. Gusta itentza goitura da, bukera, nintzen bukera. Eta honi, aurkie, nola esaten ez du, Silea. Silea. Koño. Well, it's cold inside. Itze, hemen, hau gure leko deke, Bai, barkatu, zuekin ezer. Inok ezatik esan? Zu beti hemen zeitzen hakiu. Ezer esan. Eta zuekin ezeitze gaukak, o... Bai, no problema, zei. Barkatu, Bueno, eta nola duzu izena? Hau kuku, hau patxi eta nire estea zu. Oso, no, ni zua izan, urta zuan. Jakin. Bueno, Isabel, betikoa, suave. Da, zeraten duzu, inbututik gara? Bai. Lehen gari baten kopatik gaten genuen, baina hain kopea txikia gauzako. Da orduan, 3 ordu noten hemen, eta 5 minuturo emututik trago hartzen dugu. Jode, eta kukuk zeraten da, behira edo honek ezan dudaten? Kukuk dosi espeziala gerta, txotxo guai jarriko. Gizona bezala den ikasteko kopea utzi da emututik den ikasten hasi barrekekela, ala? Hostia, emututik han berari da? Bueno, eixa, eta baina, zuma nire pixka protzako. Hora, eskrezkio, nola ez? Bueno, berroita 2 minutxu igaro dia eta txelda, humarko dago? Bai, gure etxean humarko batzuk. Doctor, look into my eyes. I've been breathing air, but there's no sign of life. Doctor, the problem's in my chest. My heart feels cold as ice, but it's anybody's guess. Doctor, can you help me, 'cause I don't feel right. Better make it fast before I change my mind. Doctor, can you help me, 'cause I don't feel right. Better make it fast before I change my mind.
bestia, bai. Jun behar aldezu. Bai, oso, Hau zer dezu? Eurovisionen fabrikazioa da. Eta eure gazten dut, izan ilusio ekir eta, metxe. Hala, Bai. Bueno. Ikusiko aldeu, gure saiatzen dezuen. Bai, bazen. Gets mentioned. The papa said, oh, if I get that ball, stick him in the house Zuek aitzen zeta abesbotak kantatzen. Bai. Maiderek esan dit, Eurovisioa zoaztetela eta bat egaltzeten saiatzen. Bai, Bueno, ikusiko aldeu, zer egiten dezuen. Horoko beste kidek, eta guain bi kanta kantako izeu. Earki, aberba, zer egiten dezuen. Now when the radical preach come to get me released, we is all on the current news week, and I'm on my way. I don't know where I'm going, I'm on my way. I'm taking my time, but I don't know where. Goodbye to Rosie, the queen of Corona. Gaur ondo inbar dut telebizatorri eta, bale? Bai. Ba, prest? Gaztetxea, herrik herriarentzat gaztetxea, auzolanean herria gaztetxea, herritik herriarentzat gazteria, hainbat urte zutopiegi bihurtzen. Eskerrik asko agurta erdi, hauxe degu despedida. Herri honetan dagon giroa, ezin da errez deskriba. Gozatu degu zaldibiako, Celebreenei begira, beste 30 urtetan ere, berriak izango dira. Beste 30 urtetan ere, berriak izango dira. Esaera zar batek dio, eritxiki infernu handi. Eta hau infernua bali bada, biba infernua eta biba zue. Hau zazari!
Gadi, ze bitxaurreko txukorie. Etxen aurren harrapatago, baki. Eta bitxaurreko, la hostia. Gauet. Iopa Gadi, ze bitxaurreko txukorie. Baki, etxen aurren harrapatago. Hauxe da zaldi. Hauxe da zaldi. Ja, tío. Es como tenemos que jugar. Ba, goin dela 50 urte herriko nauzietala eta... Bueno, baiaren, zelan ba hemen, taberna bat bizarela. Ba, goin dela 50 urte... Ai, ez barka. Bueno, baiaren, eta zelan ba hemen taberna bat bizarela. Ba, goin dela urte asko, izte lortu zuen herriko... Barka! Itxaren duen egotzin gizon baino, hobe, azala emakume har bat eta... Hola, bitziga. Eusio? Ai, dio! We follow our shining path that she will never destroy. Yep, hello. Yep. Ba, bertan. Yep, hello. Yep. No. Bertan, ba. Bueno, oitek esibizio eman dira. Eritxautek, nik hau, egunero ikeiak. The devil's playground. You don't just sit in a rocking chair when you build a revolution. You don't just sit in a rocking chair when you... Cabrón. Hauntetatik. Ez. ¡Ay, pero qué guapo! ¡Pero qué alto, hijo! ¡Ay! Bueno, ordu ustedes hasta... Es que azkeneko momentu... ¡Hola, Ezita! ¡Hola, Ezita!